hori etxik materiala ezauelez, daun aprobetxa hau etxezan, eta luzetu bierra etxezan kaldi hau. Eta hori zer da esango oztezu, ordeko pieza bat txerako zikotzut. Soldadurek ezauelez, orduan etxezan burdini satixe sartu. Hori sartzeko etxezan oso delikau esan. Etxezan zuteixen burdina bisek temperatura bate, fusinoko temperatura bate hartzezen duen, da gero mailuketan bat etxezan. Kaldi hau, kaldur bihurtze arte, da hori. Eta, por ejemplo, nabaz eixek eta hortzela bat, untxe esplikako zut. Karo, hau egin daukezu. Da hau, por supuesto, hau gaztau etxen da. Lurreke jan etxen da, hori dane modun. Eta gau, barrixitzeko esabolez materialek, barron etxezan, hemen bai, eta hemen ikusten da zeran dauen kaldi haute, hau barrixez artezan, eta teknika manual esan gau, baina temperatura kalkulauteta, hemen ez da soldadurek ez ebez. Berotu, hartu temperatura punto bat, eta golpekin baten.